Eusko Jaurlaritza auzitara jotzeko prest dago Gaztela eta Leonengo ekoizleek txakolina izenaren barruan ardo zuria merkatuan ezartzeko. Jaurlaritzaren kontseiluak omnibus delako legea onartu du. Honi esker, Europar Batasuneko edozein pertsonak edota enpresak errestasun gehiago izango du Euskadin negoziaren bat garatzeko. Helburu nagusia da Europako erkidegoko zuzentarau horrek agindutakoa euskal legearian sartzea. Justifikazio hori gabeko oztopoak kentzeko eta administrazio izapideak errazteko agintzen du zuzentarau horrek. Horrela, Europar Batasuneko edozein ekintzaile edo enpresak bere zerbitzu jarduera beste estatukide batean egiteko aukera izan dezan. Askotarikoak dira zerbitzu horiek, esate baterako eraikuntza, energia hornikuntza, hizkuntza ikastegiak, bidai agentziak, bidaiaren garraioa, ostalaritza, merkataritza, higiezinen salmenta edo alokairua, osasun jarduerak eta bar. Idoia Mendiak gogoratu du Eusko Jaurlaritzaren asmoa instituzioen bikoizpenak ekiditzea izaten jarraitzen duela, eraginkorragoak izateko.